Bizkaiko aldun nagusia, Bilboko alkatea, Bizkaiko batzar nagusietako buru, herri agintari, herri ordezkariok eta gaur bereziki ere PWC eta Talen Gardeneko arduradunok, jaun Andreok, egunon guztiok. Gaur bat ekintzailetza eta ikaskuntza proiektu berri eta berritzailea irekitzen dugu Bizkaia dorre honetan. 3 mezu partekatzen ditut. Lehenik eta behin, zorionak, luze desiratutako proiektu hau ahalbidetu duzuen eragile guztioi. Irakurri dut, hemen pantailan agertzen zareten eragileak, eta nik uste dut, aldun nagusi jauna eta Bilboko alkate jauna, 40 baino gehiago agertzen direla hemen. Irakurri ditut eta uste dut 40 baino gehiago. Beraz, eskerrak guztioi, eskerrak eriz, zuzendari hori. Bereziki, Bizkaiko Foru Aldundiak amets hori errealitate bihurtzeko eman duen bultzadagatik. Dorre honek gure lurraldea berrasmatzeko borondatea adierazten du eta ekintzailetzako ekosistemari bultzada ematen dio. El proyecto BAT refleja la vocación de Euskadi como territorio del emprendimiento. Nace del impulso público, como se ha dicho, y estará gestionado por una alianza de empresas privadas, así lo ha mencionado y subrayado también el diputado general, que garantizan la conexión internacional con más de 140 centros en todo el mundo. Aquí, como se ha venido a explicar por parte de quienes han precedido en el uso de la palabra, convergen startups con más de una treintena de empresas tractoras, agentes de formación y universidades, inversores, centros de investigación y empresas de servicios. Es el mejor caldo de cultivo para crecer y para desarrollarse. Nire bigarren mezua Euskal ekosistemaren aldeko apustua nabarmentzeko da. Joan den urteko apirilaren 27an, erakunde arteko ekintzailetza plana onartu genuen, Foru Aldundiekin, udalekin eta 100 eragileekin lankidetzan aritu ondoren onartutako plana da. Honen bidez, 4 urtetan 400 milioi euroko aurrekontu eta zerga ahalegina egiteko konpromisoa hartu dugu. Una inversión para avanzar en 4 desafíos que compartimos. Emprendimiento como prioridad de país, especialización en la industria inteligente, fiscalidad al servicio del emprendimiento y posicionar Euskadi como polo de referencia internacional en emprendimiento tecnológico industrial. Creemos en la actividad emprendedora y disponemos de un ecosistema interconectado, sólido, atractivo y competitivo. BAT es un motor adicional que va a contribuir a acelerar el sistema vasco de emprendimiento. Hirugarren mezua, gure esker ona adierazteko da. Eskerrak pertsona eta enpresa ekintzaile guztiei. Hemendik aurrera egingo duzuenagatik eta baita ere orain arte egin duzuenagatik. Gure herriaren ekonomia ehuna berritzeko eta indartzeko ezinbesteko eragileak izan zarete eta izango zarete. Ekintzaileak, kalitatezko enpleguaren eta gure lehiakortasunaren etengabeko hobekuntzaren eragileak zarete. Ekintzaileak izan dira enpresa handi, ertain edo txikiak, tailerrak edo negozioak irudikatu eta garatu dituztenak. Guztiak dira garrantzitsuak. Hilabete honetan gure ekintzaile nagusia oroitu dugu. Elkano itsas gizona alegia. Eta bere erakundearekin ere bat gatoz gaurko ekitaldi honetan. Las personas emprendedoras son artífices del empleo de calidad y de la mejora progresiva de nuestra competitividad. En su día, personas emprendedoras levantaron lo que hoy es este país. Levantaron empresas, grandes, medianas y pequeñas. Necesitamos una nueva generación de personas emprendedoras y empresas pequeñas, medianas y grandes que contribuyan al renacimiento de la economía vasca. Solo así garantizaremos el presente y el futuro de Euskadi. Gaur bat egiten dugu ekintzaileekin. Zuen ekintzailetza espiritua eta ondo egindako lanaren aldeko grina
gure artean sustratzen jarraitu behar dugun jarrera da. Etorkizunare begira gaude, euskal ekonomiaren berpizkundean eta eraldaketan lagunduko duen enpresa belaunaldi berri baten bultzada behar dugu. Hori bat honen xedea da. Zorionak, bat, ongi etorria eta urte askotarako. Eskerrik asko guztioi.